Eskerrik asko eta benetan erronka bi egun hauetan, bueno, egin dugun gogoeta guztiari, nolabait modu laburrean sintetikon, baina batez ere esentziara joateko eta nolabait esaldiak eta naiz eta laburrak izan arren, benetan bertan jasotzea izan dugun gogoeta honekin. Hasteko bazkaria bizkor-bizkor egin dugun unean, zuetako bat etorri zait eta atzoko egunaren hasiera oso urruti ikusten zuela esan dit. Eta baita neri ere hala gertatu egin zait. Bi egun izan dira, baina bi egun baino askoz gehiago ere izan da hemen bizi izan duguna. Amaitzeko ordua da, bada ordua bai, eta programan ondorioak emango nituela jartzen badu ere, onartuko didazue gogoetarako gakoak besterik gabe ematen. Gutariko bakoitzak bereak eramango ditu nolabait, eta nekez etorriko dira bat guztiak. Horregatik, ondorioak baino gehiago bi egun hauetako hausnarketak bote prontoan utzi nahi ditut. Baina horretan hasi aurretik, feminismoa 4.0 kongresu honen antolaketa bere bizkar gainean hartu duten lantaldea eta erakundearen izenean eskerrak eman edizkizuet. Eskerrik asko, beren iritziak, ezagutza eta proposamenak, zalantzak eta ziurtasunak, galderak eta erantzunak, ona partekatzera etorri diren islari guztiei, jakina. Eta eskerrik asko, nola ez, zuei, zuen ekarpenagatik. Aniztasuna. Aniztasuna izan da behin eta berriro entzun dugun kontzeptua. Aniztasuna da behin eta berriro errepikatu beharko dugun kontzeptua. Anitzak garelako, jatorriz, kulturaz, moduaz eta bizioaz ere. Anitzak gara, baina elkarrekin gaude hemen eta elkarrekin egongo gara denok, nor bere lekutik. Nork bere arduratik, desberdinak bai, baina osagarriak garela uste dudalako. Elkarrekin hitz egin, eztabaidatu, elkarri geure bizioak helarazi. Horretarako antolatu dugu feminismoaren 4.0 kongresu hau. Ongi baitakigu, elkar entzunez eta elkar hartuz baino ezin dela aurrera egin. Eta gu horretan, bidaide gara eta izan nahi dugu. Entzun nahi dugu mugimendu feministaren anistasunetik nola begiratzen zaion errealitateari eta nola begiratu behar diogun eraldaketari. Zintzoki entzuteak esan nahi du proposamenak eta kritikak ulertzen ez duguna eta begien biztakoa egiten zaiguna, genekiena eta ezezagun zitzaiguna den-dena entzun egin behar dela. Ez da beti erosoa edo erraza, baina Justa Monterok berak esan digun bezala, nork esan zuen eraldaketa erraza izango denik. Beraz, eman duzuen guztiaren gatik eta eskerrik asko, baina errepaso egin nahiko nuke islari guztiek eta lehen esan dudan bezala esentzietara edo bueno, alegina hori egin dugu denbora gutxi honekin esentziara jotzea. Rosa Kobok, berak esan digun bezala, berdintasunik gabe ez dagoelako demokraziarik, eta demokraziari gabe ez dagoelako berdintasunik. Hala da, bai, Rosa, 300 urteko historia ilustratuaren oinordekoa gara. Laugarren olatuak berriro eramaten gaitu den-dena zalantzan jartzera. Privilegioak eta botere harremanak, soldata arrakala, jasarpen sexuala. Antonella Picciok esaldi biribilean eman digu testuinguru honetan aurrez aurre dugun erronkaren maila. Ekonomia politiko berria agertzen ari da, zeinak, gorputzak, bizitzak eta ekintzak integratzen dituen marko berrian, ezinbestean, ekonomia harremanen etika eta etika publikoarekin erlazionatuz. Politika ekonomikoak ez dira neutralak, eta genero isuriak badituzte.
Angela Ojaganek esan digu, eta proposatu eguneroko bizitzaren aldagaietatik aztertzea, politika ekonomikoek oso eragin desberdinak dituztelako gizon eta emakumengan. Eta ohartarazi gaitu analisi oker edo partzialen arriskuaz, zaintza eta haren ekarpena ez bada aintzat hartzen, zenbatzen edo ikusarazten. Krisiaren aurretik ere, krisia salatzen zuen mugimendu feministak, Amaia Pérez Orozkok esan digun bezala. Erreproduzio globaleko krisia baita hau, bizitzaren prekaritatea era orokor batez eragiten digulako, baina desberdintasun handiaz. Ekonomiak alde ezkutuak agerira ekartzeak zaintzari aurrez aurre begiratzea eskatzen du eta zentroan jartzea, Carmen Castrok proposatuta. Zaintza sistema integrala sortu, bizitza jasangarri egiteko eta horretarako hitzarmen berria adostu. Pertsonok zaintza jasotzeko oinarrizko eskubidea aitortu eta bermatuko duena. Zaintza lana delako eta oinarrizko zeregina, Isabel Otxoak esan zigun bezala. Gutxi ezagutzen den arloa da enplegua zaintza lanetan, ezpaitira alferrik datuak urriak eta gaizki egituratuta. Por cierto, etxera eramaten dut Isabelek egin zigun galdera. Emakumeek lanari uko egiten diote zaindu egin behar dutelako edo zaindu egiten dute lanaren merkatuak kanporatu egiten dituelako. Zaintza ondasun publiko gisa aldarrikatzea eskatu diogu elkarri. Eta Teresa Tornstek, zaila da, apellidoa, esan zigun, iraupen luzeko zaintza zerbitzu publikoaz ornitu, zaintza informala ordezkatuz eta komunitatearen eskuartzea onartuz. Eta lau erre eman zizkigun, erderaz noski, euskeraz lau erre ez daude, aitorpena, mugatzea, birbanatzea, ordaintzea. Eta nik, bosgarrena, erantziko nuke, errespetua. Nerea Barjolak, ondo ezagutzen dugun Nerea Barjolak, gurekin ere, beste esparrutan ere bere ezagutza konpartitu egin dugulako, ba Nerea Barjolak hitzei erreparatzeko, kontakizuna zaintzeko eta eraldatzeko proposatu digu biolentziak aztertu ditugunean. Kontakizunak berez biolentzia sexualak direlako eta aldi berean izu sexualaren disiplina sortzeko eta zabaltzeko tresna sozialak ere bai. Geure monolito txuri propioak sortzeko bidea erakutsi digu, kontra errepresentazioaz eta esanguraz jabetuta. Montserrat Vila Planasen begiez ikusi dut, edo ohartu naiz, berak, esan digun bezala, emakumen kontrako biolentzia amaituko duen belaunaldia izan gaitezkela. Baldintza egokiak daudelako menpekotasuna, bazterkeria eta biolentzia gainditzeko. Langa asko gainditu ditugu, baina akzioaren ostean, erreakzioa datorrela ahaztu gabe. Miren Ortubaik, ausardia eskatu digu. Ausartak izan behar dugu. Kritikoak izateko unea da. Akatsa baita sistema penala lantresna bakartzat hartzea. Bere protagonismoa mugatu behar da eta beste orientazio batzuaz ausnartu, parkatu. Eta ausnarketa eta ausardi horren oinarria Julia Martik aipatu digu. Demokraziaren eta eskubideen atzeraldiaren aurrean feminismoaren protagonismo handiagoa. Feminismoa antidotoa baita atzeraldiaren olatuak sortzen duen etxipenaren aurrean, sozialki, politikoki eta pertsonalki. Internazionalismoa eta feminismoa elkarren eskutik eta batera, Mariusa López Cruzen testigantzak horren lekuko. Aktivistak babestea ezinbestekoa da testu inguru honetan, lagun ditzagun estrategiak. Elkarren zaintzako prozesu kolektiboa, gizarte ehundura sortzea, autobabesa eta taldearen babesa, elkarren zaintza eta guztion zaintza, lidergoa eta aintzatespena. Eta nola?
galdetzen badiogu gure buruari, gogoratu Justa Monterok esan diguna. Feminismoa gaitasuna izaten ari da geure gorputzen eta bizitzen konfliktoak identifikatzeko. Tentsioek ez gaituzte ahultzen, indartu egiten gaituzte eta indartu egiten dute geure eraldaketarako proposamena. Trigby, Hal Grinson, berdintasunaren erronkek sistema osoari eragiten diote, eta beraz konexioa bermatu egin behar da. Neurri batek ez du aldaketa sortuko, baina neurri askoren batura egokiak egin dezake. Begira diezaiogun beldurrik gabe egiazko arazoari. Gizonek zer esan handia duzue horretan. Asko gustatu zait Trigbyk erabili duen metafora. Emakume guztiak egur olak bezala eta bikingo kasmatu zuten bezala elementu osagarri gisa bultzada eraginkorra egin dezaketelako. Marina Subirats, mugimendu feminista pizgarria izan da, motorea, baina aldaketarik sendoenak ondoan politika publikoak izan dituenean gertatu dira. Bi hankatan ibili behar dugu, bi hankatan eutsi erronkari, mugimendu feministaren eragina ahuldu egiten da aldeko politikak ez badira garatzen, eta alderantziz. Erronka handiak ditugu, bide bakarra batasuna da. Eztabaidari uko egin gabe, baina batera jarduteko moduak lehenetsiz. Rosa Gomez berriz, maistriminak ez du sortu espero genuen erabateko eraldaketa, haren aplikazioan akatsak sortu direlako. Ohartu gaitu eta oso aintzat hartuko dugu, ardura sakabanatzearen eta lidergoa satitzearen arriskuaz eta baita gehiegizko burokraziaz. Bukatzeko Mireia Espiauk, bere azkeneko hitzak, feminismoak osen hitz egin zuen joan den urteko martxoaren 8an eta aldaketa egiazkoak eskatu zituen. Desberdintasuna sortu eta birsortu egiten duen eredu aldatzeko. Politika publikoen erronka da aukera denbora hau baliatzea, agenda feministaren erronkak txertatzeko. Agendan berdintasuna sartzetik harago joan. Agenda sortzeko gauza izan behar dugu. Eta hauxe da, luze eta jun gabe, amaieran, iruditzen zaigu hemen ez dala ezer amaitzen. Hemen gogoetaren bidean mugarri bat jarri dugu. Baina ibiltzen jarraitzeko geure konpromisoa berretsi nahi dugu. Eta nahi genuke, nola ez, bi egunetan bezala aurrerago ere elkarrekin egitea bide hau. Eskerrik asko guztiei, eta, bueno, hauxe da azkeneko mugarria bukatzeko momentua.